Kaixo, erregistratuko dugu gure eskola selfie galdetegia egiteko. Lehenengo gauza izango da web orrialdean sartu eta aurkitzen dugu pantalla hau erregistro egiterakoan. Oraindik ez dago euskaratuta, baina gutxi barru aurkituko dugu euskaratuta. Jarriko dugu helbide ofiziala. Eta gero jarri behar dugu betiko karaktere horiek, bai, ados gaude selfie politikarekin irakurri alduzue, sakatzen badugu gesian, eta sakatzen dugunean registrarse, gure eskola erregistratuta agertuko da. Bai? Orain joan behar gara gure emailera eta ziurtatu behar dugu, bukatu behar dugu prozedura. Bai? Hemen dekagu mezua, sakatzen badugu estekaren gainean, eta hasiko gara ja pasahitza esartzen. Badoa. Pantai honetan, esaten digu zen olako pasahitza jarri behar dugun, teklatzen dugu, errepikatzen dugu berriz, eta sakatzen dugu enviar. Orain, hasiko gara koordinatzaile moduan. Sartzen dugu ikastetxeko kontu hori, sartzen dugu pasahitza, sartzen ditugu datu guztiak, kodeak, vale, datu guztiak beteta ditugunean, aurrera ematen diogu, gogoratu asterizko gorria daukatenak, derrigorrezkoak dira. Beraz, jarri behar ditugu, bai ala bai. Bai, publiko, itunpeko, pribatu edo ez dagokio, zer zonaldean gaude, bai, eta informazio gehigarria, badago ikate batzorde koordinatzailea, zure ikastetxean, hori gogoratu, puntu gorria daukana, asterizko gorria badauka, erantzun behar da. Hemen jarri ditugu bat baino gehiago, ez da bakarrik bat. Sakatzen dugu guardar, eta agertzen zaigu ariketa. Aukeratu aldugu. Lehen hezkuntza, DBH-en, edo guri dagokiguna. Kontuz hemen, jarri aldugu bat edo gehiago. Bai, gure eskolan baldin badekogu lehen hezkuntza eta DBH, jarri behar ditugu bi. Ondo? LH edo eta gero DBH edo antzeko jartzen du. Bueno, educación secundaria y similar. Bueno, figuratu aldugu galdetegi bat lehen hezkuntzarako eta beste bat DBH-erako. Bai? Igual galdera desberdinak nahi ditugu DBH-en eta LH-en, jarri alditugu. Hemen ditugu, zenbait datu. Zenbat irakasle egingo dute galdetegia, zenbat daude eskolan betetzen ditugu, eta aurrera. Hemen, badekogu deskargatzeko fitxategia. Bai? Ikusi alditugu, aukerazkoak, gehitu alditugu, hemen dik. Ikusi alditugu galderak, lidergoa, zure gaztetxean, estrategia digitala bat dugu. Bai? Ondo? Hau lidergoaren atalian. Estrategia irakaslekin garatzea ikusten dugu zuzendaritza taldean eta irakasleko galdetegian antzeko parezido da, baina ikasleontzat ez dago. Bai? Zuzendaritza taldea, irakasle bai, ikasleentzako ez. Kolaborazioa eta sareak, edo azpiegitura eta ekipamenduak ikusten ditugu guztiak. Hemen ikusten dugu zuzendaritza taldekoentzako badaude, irakaslentzako ere bai, baina ikasleentzako ez. Horrela, atal guztiekin azpiegitura, hemen bai, azpiegituran ikasle badituzte galdera batzuk guztiak ez. Eta horrela, ziurtatu behar dugu, oinarrizko galdetegia jartzen badugu, horrela izango da, eta horrela joko dugu. Beste arlo batzuk, teknologiaren erabilera, hemen, kudeatu hautazko galderak. Ondo? Hemen, aukeratzen badugu, tik egiten badugu, gainean, gehitzen dugu, ebaluazio digitala. Sakatzen badugu hor, gehituko da galdetegira. Gordetzen dugu, eta automatikoki agertuko da galdetegian gehituko da. Gero,
Gu geu sortu nahi badugu galderak, sakatzen dugu, zenolako maila lehen hezkuntzarako aurkitugu. Sakatzen dugu lehen hezkuntzarako, eta berdin, batetik bostera, aplikazioa, maila, LH, datak oraindik ez daude, hurrengo puntuan egingo dugu, eta hemen, sortzen ditugu. Zuzendaritza taldekoentzako, besteentzako, irakasleentzako eta ikasleentzako nahi badugu. Jarraian ikusiko dugu nola programatzen da galdetegia, nola jartzen dira datak eta nola sortzen dira estekak. Gero arte.